Kaixo, Josu! Kaixo, Joni, somos? Ondo eta zu? Primeran, hemen zurekin egon izana. Leheneko eta behin, mila esker, benetan, etortzea gaitu. Ez da zer. Gusta etorria. Gainera, egia kontatuko dugu, atzo ingenuen hauemana, eta gau, hemen gaude hauen zaude. Hori da, hola berdo, tita, gauzak. Ne hola gustatzen eskit. Josu, agauzaria, nola ez? Bueno, arrolari oia. Oia. Aurten utzi dut eta bai. Ja nik uste nahiko ibilbide indeula, pixkat. Ez dugu palmerizik anola, baina, bueno, behintzak guzti bilia. Guztua, ez? Bai, oso guztetzen ez. Baina, 2000 urtega jute bagea, Bai? zetara datokezu gogoa. 2001 hor, juveniletan, sekulako temporada. Nik uste bizitza guztiak markatiten temporada izan zala hori. Bai? Bai. Ambientia, esan duzun bezala, Mikelekin dagoela, oso uste hori ginen. 2001, uste zala. Esaten duen gaute zebe, 2008 urtean hasi zinelako agaunean. Ni hasi nintzen, hasi nintzen... Lehenago? Bai. Hor gauza da, naiz jartzeit kanterano degetaria. Baina gaizki dago, datu hori gaizki dago. Euskola belega zuzendutatu hauen mesede. Ni nera horrenengo fitxa ginen hori jokin. Infantil, segundo año. Alegian eskan 13 urte, ez uste egitea da. Bigarrengo urtean eta ja temporada pixkat hasi nintzen. Bai, kasualidadez. Ni berez bizikleta gustatzen zitzaidan, eta txikitatik bizikleta inun, 12-13 urte arte, 8 nola hasi nintzen aitakin, igandero, eta ez horre gustatzen zen. Baina, amak ez dut peligurrosoa zala, eta ezin nula hortik egitu, eta ezin nun. Eta garestia zala, eta etxekizet, eta zer ringo nun, baloiakin txarra, futbolen txarra, pelotan txarra, danian txarra, eta esan nuen erden, bueno, arran apratuko dugu, eta hortxe hasi nintzen. Aipatu duzu bizikleta. Bai, bizikleta nahi izugarri gozatzen zait. Naiz eta modu edo maila profesional batean ez egon egingo zenitun zuge eskapala. Bai, asko. Hor gero gaina egon nintzen temporada bat arrauna bukatu zanen ezinulako lanagatik konpartitu, orduan hasi nintzen bizikletan berriro. 24 urteekin uste zala, 24 urteekin hola. Eta horri nun erratxa bat, horri nun 5 urte, kerranta gozok eta holako gauzak eta proba desenteko zikloturistak, hola. Agauna aizezinen horioko taldean esan duzu eta nola gogogatzen dituzu hasierako urte haiek? Urrenengo urte hori nigoatzen naiz, debuta binun bateletan Deban. Debako, nik uste aste bete ez tekit entrenatu genuen. Eta ja temporada hasita zion eta hori oze zan orduan. Atea genuen, eta osatu genuen erekin, eta orduan atera genuen batela, infantiletan. Eta nik imagina hori dekat. Hori botatzen da batela eta komplikatu da zean, Deban, itxasadarra da nola dan eta olatua sartzen da, eta komplikatu da, eta nahiko komeri izan genuen. Eta gainera, horiotako gotentzat bere ekipoakin debutatzea sekulako izango da. Bai, txikitatik azkenen nik uste derri guztiak hori bizi dela. Arrauna. Baina esan dizuten bezala, ni epokortan neon, arrauna gustatzen zean, baina bizikletak egio. Bizikletak egio tiratzen zen. Gehiago tiratu izan dizu bizikletak. Bai, nahi txikitatik eta nik uste pena hori bakat hor ez saiatu izana, nire inguruak etzin asko lagundu, eta orduan hor txekalditu nintzen, baina bai. Nikateko batakazu ez eta bizikletak lagundu dizu nola agaunean egiteko.
Dudi, bai. Ni asteburutan atatzen itzanen, nenitzen atatzen nire moukokin. Ni atatzen itzan beti, ni baino zaharragoko, 35, nire osabak 10 emate xiskin ordu, pentsatu, 28 urteko jendia egin atatzen izan, eta hartzen dituen paserak ziren, ikeragarri. Pasatzen dituen igande arratzalde osua, emate ziren astinduakin. Eta, baina super guztu egiten izan. Urrengo igandeako berri zean izan, eta... Desiatzen, berri ze. Galdera bai, bizikletakiko. Errepidekoa, ala mendiko bizikleta. Zi, aran hasi nintzen mendikoakin. Erabat mendikoakin, eta oso guztua egiten izan. Eta geroa, hasi nintzen errepidekoakin, bai. Eta orde profesionalak izan dako Mikel Astarloza eta bedanak lagunekin nituen, hola denborakin. Eta nik kriston mirismenak oiei, porque merito bat irutu zait. Arraunlariak meritua izango, baina ziklistak niretzako beste maila batan egaitzen. Eta gainera, etapak, eta Italiako giroa. Disiplina eta lana. Nik usteet, beste maila bat. Koska ondela da. Ni orduan konturatu nintzen, guz zer gehan, da esaten hona guz zenbat entrenatzen den, eta hauek zenbat entrenatzen den. Nik orduan kontatu nintzen, behakin igandetan jai eguna zan beretzako, eta berekin juntatzen nintzen, Astarlozakin etortzen zian paseitikan, hori joti pasatzen zian, eta ja ordu jakin baten nola pasatzen zian beti, eta betiko buelta ite genuen, eta ikeragarri guztu bat asko ikasten, eta asko eta miresten esaten bezeta. Gustatuko zitzaizun agian ez dago baina euskatele nire laboralkutzen bezalako taldeetan egotea. Bai. Nei egia esan errepidea baina gehiago beti tiratu gehiago ziklokrosak, Ziklokrosa hori honitesan leheno, nor baseon etxe berrik eta intziten arte hor palazioa deitzek nirokon bat, rekorrido bat oletezana, eta nian igandetan jartzen zuanen, anoten nintzen behira. Nei txoat itezien, bizikleta hartu, eta korrika, eta zea hori, eta nei imagen hori txikitatik handekat. Eta horretik beti horrazen nintzen, baina ez zion ez ekipoikan, ez diru ikan, da ez erre, eta orduan bolexo gelditu zen. Epoka hori. Eta bizikleta hainbeste gustatuta nolatan mantenu zera hainbeste urtez agan munduan. Esate izutan agatik, nahi kirola pioa gustatu zait, nik uste diteten danetan eguneko ematetela, eta aldeten exigentena naiz eta oso zea naiz. Eta hasi nintzen nien arraunian, kriston girua bilatu nun, kriston guztua joten nintzen, entrenadoriak eukiditut nik uste eukiditzak egen onena, Juanito Miraiez bain 83 urte eskala, 80 piku urte eska, kriston miresmena, porque kriston merito zekan horrek ere bai, gero Jokin Amilibiak bai ikaragarri irakutsi zigun, etzako horrek gehienan markatu dit igual, bai arraunketan eta bai ontzila sentitzen eta erakusten, eta nik uste hori bai Mikele eta bai nei eta bai gehien hoi, handi pasak ginen dan hoi, asko markatu zigula. Eta gero ditutena bai, ondo izan dira, baina gehienak horiek, nik hasirakok. Zeuki behar da kontutan agauna egiteko garaian, gehien bat. Ilusioa. Ilusioa. Eta gogua. Eta pentsatuz, sakrifizioa eskatzeula, gauza guzti bezala da, hori azkenean. Sakrifikatua eta gogoa da. Segun zerrekin esan dizutena, segun zerrekin konparatzezun, gogorra da, bai, baina nahi zait irutzen horren gogorra da nikan. Ja, rutina bat hartzezunien eta bat, ez zait irutzen gogorra da nikan. Bat ez, netzako bai da, igual, eserrezitetikan aztera kriston saltua da, baina behin ja rutina baten batezunean, ez dira entrenamendu, ez zait irutzen entrenamendu gogorra dienik, eta gaur egun entrenamendu gaina asko aldatu dira. Guk gara garain, aurreneko urtean nigoten ezin horretan, ziala, bildurtzeko gainako. Bai, ikaragarrizko entrenamendu. Hori asko aldatu da. Eta gainera, egunero entrenatuko zenuten. Bai, egunero, hori da, egunero, bai. Igual gogora
zuk esan duzun bezala ez da hitz egokia, baina bai Diziplinatua, hori disiplinatua da. eskatzen duzula, Hori da. Diziplinatua erabatekoa da hori. Eta gehien bat hori izatezuna, taldeekiko horren bertzea. Osea, taldeei zu parranda bat iten demenzu, talde ite jozu kalte. Batek esan modu entrenatzen, zuri itizu kalte. Eta azkenen, hola da. Azkenean, arraunak ekipoko danek. Nik uste, deporte danek dekela hori. Individualki, ziklismoan adibidez, zuzea, eta zuretzako enberdezu, eta zuk demostratu berdezu. Han, ez tekazu inoren laguntza, hori demostratzeko. Diferentia da. 2000 urtean bai, Getairiako taldera pasazinen. Nik uste, 2000 baina, 2002 izango zala. Porque 2001-en juvenilean nintzen oindikan, eta 2002 holako zo zertzala. 2001-en izugarrizko temporada egin genuen esan dizutuna leheno juveniletan, dana irabazik egiten, dana. Osea, bai bateletan, bai trainerietan, eta bai sortzikon, eta bai... Baina, esan dizutena, entrenadoria netzako eukieten honena zan, disiplina dalako genekau, asko entrenatzen genuen, asko. Edade hortako senior baten pare entrenatzen genuen, baina kristen ilusioakin. Entrenadoria etxea zan, eta gugan gelditze ginean, ziagoak perfekzionatzen, salida perfekzionatzen, ogoikuak etxek izer, beti nundikan hobetuko, okorrik aitea juna, menga berriro pixun ez gaude zea, o forma hobeto jartzeko, menga korrik aitea, mendira eta etxekin noa, eta kriston talde geneko, kriston taldea. Eta hor, azkenen guztu bitzez da. Jota gaina, komentatu dezu urteetan dena irabazi zenute batela eta bakitze. Horrek ere irabazten joteak izangoa taldearentzat motivazio punto bat. Noski dela motivazioa, baina azkenean esan dizutena, azkenen da, sekretua da, entrenatzia. Orduan da hobeto entrenatu, orduan da gehiago entrenatu, ez da gehiago entrenatzea, baina bai da ondo entrenatzea, eta batez ere ilusioa. Ilusioetako gua jartzen aldin bada eta danak bat iten aldin badue, hori hobetzea zaila da. Jakingo ez duke esaten, adibidez, hasierako garaiaietan zentzuk zian zure helburuak noaino iritsi nahi zenun. Nik beti eukiet ilusioa kontxa irabaztekoa, baina gero ikusten ni zer nintzen, arraunen behintzat nolakoa nintzen, nik ez zait iruditzen arraunlari txarra naizen ikan, baina ni igual tekniko naiz, fizikamente naiz igual gerriz gora naiz izan berko nukena. Adibidez, banko mobilen askoz gehiago nintzen, askoz hobeto banko mugikorrian askoz hobeto renditzen nun ere iritzirako, bai dekaten alturagatik edo zer, eta sortzikoan da guztu ibili naiz. Hori joko aurreneko titularrak ibili izan du naiz, eta nik uste horreako egokitio nintzala banko fijoako baina. Baina hori azkenen da gorputzan arabera egizatea, onorbean arabera. Ekintza edo jarduaren atzean ere batela, traineria, horretan ere aldaketak izango dian gauza ezberdinak kontuan hartu behar izaten direnez. Batela da azkenean enbarkazio txoro tekniko honetakoa, oso komplikatu da. Traineria de azkenean berdintxua da, baina azkenean, 6 pertsona, enbarkazioa luxizioa da, eta baina bere teknika asko deka. Eta itxasuan jazte zeanean orduan eta gehiago deka. Baina, nahi beti gustatu zeizkit. Batela igual horren beste, ni oso traineria salia naiz. Nahi traineria sentitu itezu asko eta nahi sentitze hori gustatzen zait. Bai itxasuan, eta bai trainerun, eta bai olatuk hartzen, eta bai hori korritze hula, o gelditu indala, o ez duela ibiltzen, nahi hori gustatzen zait. Eta hori bote txikik beti gehiago sentierazte izu, traineru bade baina. Getariaga juntzien, ze suposatu zuen horrek
zuretzat jozu. Bueno, azkenian seniorrete jo ginean, hori jo garai hortan kriston ekipoa zekan. Zu hor sartzeko ekipo hortan sartzeko urte bertzituzun, zuk azkenian 21 urte eskazu, 21 urtekin, azkenian inberresuna da, entrenatu, estopetik. Eta aukera bat sortu zitzaion horrenengo urtean ondarroa juteko, ni lanakin gaizki urduntxa hasi nintzen eta gaizkinekan, eta ezin izan un temporada bukatu hori, ezin izan un ondarroa jo, baina nerekin ilosianak ondarra gontzian. Eta urrengo urtean bai jo nintzala ja Getaria. Baina Getari izan, azkenean, Orio B bat atea zuen. Azkenean izan dezakegu Orio B traineru atea berren, Getarikin juntatu zen, urte hortan. Eta atea genuen, orduan, Getarin. Eta horrein, debutan ere trainerun. Orduan pixkai, etxean bezala. Bai. Entrenadoria Patxi frantzesan, eta hortxe bile ginen. Urte politak egin ditu donde, bai. Nik uste bilin nintzen, eta Getarin oso uste bilin ez. Bai leno eta bai oain, así que... Hiru urte ematen ditu, hasiera hor. Gero biztu dezinen, Hori da. Bai, gero lanak egin gaizki bilin nintzen, ezin ustartu, arronen segitzeko gogoa bai, baina denborik ez, eta ezin. Eta geroa, bueltatu nintzen Mikelekin egun baten neola hitz egiten, denboran ikan, eta esan zen, ezetik San Pedro etortzen da, laguntzen hemen San Pedro B ontzia eta azaldu nintzen, eta hor San Pedroan beste 6 urte ingin ditugun. Guztua. Getatzen zinela ere, Getariaino junpeago izana, eta... Bai, nahi muitzia ez dit egiten. Lanea Altsasuaina juten nintzen, hasi hori jartuta egunero 1 kilometrotik horreten nintzen, hasi nahi muitziak ez dit baldintzatzen. Agauna beti komentatzen taldeko kirol bat dela, kohesio bat. Mantendu behar da, dena batea, komunikazio hori lehenik jogatuta egon behar du, entrenamenduetan eta dena, baina nola egamatea taldeko lan hori traineguan bertan. Azkenian taldeko lana izan behar du, nik garrantzia honditzen ematen jatena da, indarra da ere baino, eta talde giru bai. Nik hori urtetan ikusietena, zude kasu ekartzia arraunari onak, bai, moan baki nola jolaztean, bai fitxakin eta bai historiekin. Baina zuk talde bat sortzen den zu, behaien artean ondo ematen maia, bai kuadriako dialako, lagun arte giro hori potentziatzen den zu, esan dizutenak juvenitan genekon hori, plasmatzen den zu, giro hori, gogo hori, azkenean gauza bakarrekan atatzea. Ez tezu ezer egin berrikan, aldiz, bakoitza beraldetik ibiltzen dima da, eta ez da dima da kohesioikan, batakin bestiakin, eta beti batek ahindula, bestia B indula, bestia C indula, trainero hori ez da ibiliko. Momentu honak ere, egongo ez. Nik askotan esan dut, eta askotan esaten egin, eta azkenengo urte hauetan, nahi askotan erotzat hartzen ziren, baina ni entrenamentetan nik txoatzen, joten nintzen. Ni desietzen egon itxaso ateatzeko, olatuk hartzeko, eta ni naiz horren ningua oso zean naizena, arraunen nahi naizenean oso disiplinatu naizena, eta gustatzen zaitena da aldan azkarren ibiltzia, porque nahi hori gustatzen zait. Eta gainera, agauna da kirol bat, itxasoaren menpekotasuna duena, hau da, itxasoaren menpe zaudete bere egoeran gainean. Horrek suposatuko du zenbait agaunlariaren zergatik egoerara egonkitu behar ez. Hori da, bai. Azkenen arraunian baren itia o errekan itia, arraunlarik normal arraunen pixkatitenunak ondo moldatzea. Baina itxasuan ja sartzean eta hanen barkazia saltaka movimentua olatu beraztean hor ja ikustea
zein dan arraloreia zenekan teknika hori, esaten dana, teknika zaila dana, eta bai itxasuan relajatuta jutia, eta aldi berian arronen faiatu gabe, ondo heldu zurai, eta hor jantzen manitea. Estropadak egitea eta patratzeak politxa izango. Bai. A ber, dekan nerviosismo hori eta azkenen bete iteizu, nahi hori gustatzen zait. Baina, esate zutena, nik azkenengo urte hauetan ikasietena da entrenamentu bertan gozatzen. Nik entrenamentutan eta itxasotan etzen izan bakoitzen, nintzen zoriontsu. Laxe. Zer suposatzen du kanteranoak izatea? Nitzako da klub baten funtza. Bai? Erabateko funtza, niretzako bai. Niretzako bidia hortik izan behar du, eta arraunan xarma... Bai, fitxajekin eta bar, betiko guazti, no? Futbolean bezala, bai, diru demekazu ingo zu kristuan ekipua, eta gutxo bera urrien ibiluko zea, oso ondo do. Diru dekasulako, diru bukatzen momentuan, komerik. Eta klub askoi pasazaile hori. Bai, Astillero batei, eta Castroi, eta mila, horlakoi. Eta kantera lantzeuenai, ez da errexea kantera bat ondo lantzia, asko daude, bai Orillo, bai San Pedro, bai Hondarribi, kantera asko dekaenak eta muitzituna jendia, baina gero hori ondo eamatia, bai behontzi bat, o gero salto eriteko garaian, eta bar, kanteran horiek, porque kanteranoa edo zein izatea badaka, baina balekua, aurrenengo traineruako, igual 10 deskazu kanterano, eta igual bat o bi balio izue, aurrenengo titularreako, eta hori, ez da errexea. Bestiak azarretuteia, bi horiek igual zea, eta ez da errexea. Eta hori adibidez, nola aukeratu edo erabakitzea? Nola erabakitzea? Pues hori da bakoitzan duaian arabera, hori entrenariak erabakitzeu. Prest da hon, aurrenengo titularrian sartzeko edo ez, o hendikan iritzu zailo berrexea marra daola eta denbora gehiago berdula bai behontzian, baina gero askotan pasatzea, behontzian egon da igual behontziko honena bea dala. Ulertzen, eta horrek suposatzen da askotan, arrauna ustia. Porque, claro, beak titularrean nahi du jur, baina titularreako igual ez da iristen, baina bende bai ez da gehiago azitzen. Hor, arazo handia dago klubetan. Eta nik beti esan dutena, eta nik beti apoiatutena da, beste klub batean jun, zeditu, ikastia, beste klub behoko batea, bilen tarteko batea, eta ikastia, eta ikustezunean entrenadoria titularrekoak, ostia, balekoa da, orduan jakarri, bere plantilla. Orduan, klub guztiak ez dira berdinak, ez? Ez dira berdinak, ez. Edukiko dute beraien desberdintasuna eta mailarekiko parte. Hori da. Bai, bakoitza bere maila deka eta batzuk denbora gehiago berdu, batzuk igual segitu nahi dugu saltua, eta beste batzuk igual, gelditzei hori 3 urte eta gero igual iteko saltua. O egoera de, bai, traineru igual han deskazu nivel handitia, eta ezin du iritsi. Hori urte askotan pasada hori. Igual etzea izango, kontxa bat irabaztekoa, baina igual baizea, AZ-ko 8. traineru, 8. itenun baten trainerun, igual titularzun basea. Nivel hori badakazu. Ez kuriosoa izan, nola klubak mailaren arabera doan, baina gero estropatetan edo kontxabatean edo denak maila berean kompetitzen. Bai, zer esatezu? AZ-koak eta bestiak, esatezu? Bai, bueno, baina azkenean hori da futbolen bezala. Aurrenengo ligakoak eta gero bigarrengokoak. Liga danean igual bate ditue, baina azkenean bakizu zeinek irabaziko más o menos. Hor ez dago sekreto asko iten. Gero, galdera detailaga bueltatuz. Detailan urte asko eman zenitun, oso bihotzean
edukiko duzu Getariako Bai, kluba. Nik San Pedro utzi nunen ziklua bukatu zanean hola, ja arrauna uste erakin nuen dela ja 23 urte izan bat, 3 urte, eta arrauna uste eran, eta deitu zin Xabierrek, behaiak orduntxe jozian azetea, eta esku bat botako nioen, eta nik horren egunetik eren nik ja veteranoan itzala, eta nik eskua botatzeko primena nola, baina nik azkenen kastia enetela jutia eta kastia enetela ibiltzia. Eta nik laguntzeko nola beti, eta egia esan aurrenengo urtia izan zen ikaragarria. Osea, nik disfrutatu nuen, nik uste nire bizi guztien ez dutela horren beste disfrutatu traineru baten. Porque izan zen, dana ataratzen egun ondo, dana ondo ataratzen zen. Eta girua, ez esan guztut ba. Kuadrillako girua, laneako gogua, ilusioa, burrukatzeko kriston grina zeon ekiportan, eta hori da, horrekin, ni neon, txoatzen. Eta nola desmonte azaldu jazu mesedez oriotar bat pedometoa. Getariatik pasata bukatzeu San Pedro baten. Esan dizuten, hasieran hasi nintzen horren nitu 3 urte Getarin, gero utzin berri izan nun, lanagatik. Eta gero jo nintzen Mikele deitu zin nire kuadriako zala, be entrenadore jarreko zala eta lagunduko nioen, eta bontxa hasi nintzen San Pedroan. Beregatik hasi nintzen, da arrauna gustatzen zelako eta esku bat botatzegatik. Eta gero hortik Getaria jo nintzen, esan dizuten deitu ziren, eta animatu nintzen, eta eskerrak animatu nintzen, porque bestela bizipen hori gabe geldituko nintzen, eta nik bintzat, gustora. Zemuz San Pedro. San Pedro oso ondo. Egia da, Getari alden diferente izan dela, ziklua. Azkenean, San Pedro ibili nintzanean, aurrenengo urtia B ninun, urte askoen joan geldik eta B ninun, gero ja aurrenengo maila inun salto, baina enun arraun bakarrik egiten. Bai mantenimentua, bai masaje, bai zea, bai patrocinadore bilatu, bai danetik anite genuen. Bai Mikelekin eta bai orduan antxontzen egin. Eta kluban egoera zan delikatua. Orduan, hasi nintzen implikatzen horrena gauza batekin, gero beste gauza bat, eta nola danetik anite duen, bortxe. Pixka laguntzen bastarrozetatik. Klubateko atzeko lana izugarria da. Izugarria. Jendeak ez da zenbat kostatzean patrocinadore bat lortzia, nik esan gizun ere bizipena, Igual, 100 karta bialdu nituen, 100 tokita junitzen, eta ez dakit 2 erantzun zien, 5 erantzun zien, eta 5 horitatik ez dakit 2 zerbait eman zien. Baina oso lan zaila da. Oso lan zaila, ikusteztana, eta klub batentzako biharrezkoa. Eta horlako jureak eta batzutan frustranteak izango dira. Guztiz, porque patrocinadore garrantzitsu batek utzin zigun, ni justu hasi nintzen urte horretan utzizun, printzipalena zana, eta diru gehien batuzuna eta beharrezkoena zana, eta orduan hasi zen komerik. Bai diruen hundiga lortuko, eta ez da erresa. 3.000 euro sortzeko, baina azkenen klub baten 2.000 eurokin ez duzu zerriten. Kutxinez 1.000 euro berritu zu, 1.000 euro eskatzen hasita, berzenik ematizun. Oso zaila da. Ez da zegoetik egoitzen, ez? Hori da, bai. Oso zaila. Nik orduan ikusi nun, egitea zer da, realide zer da klub batena, eta horratzean daudenek eta ikusteztianak, zenbat lan iteguen isilikan. Inorren zeikan gabe, meritikan gabe. Eta horian zinela ezin jabetu horretan. Ez. Nik ustetan ez azkenen jendi ez dala jabetzen, arraunea jutea nien eta edozen mailetan. Ze esfortzu dan klub batek ate bat irikitzia. Osea, ati irikita eukitziak ze esfortzu dan, zenbat jende daun atzetikan ikusteztana, bai diretiban, eta bai entrenadorek, eta bai zea, eta ze esfortzu nuen berdun danan aldetikan, hori martxan segitzeko, mekanismo hori ez gelditzeko, zenbat berdan. Eta da kriston lana. Kriston lana, musutruk, gaina, hori da gauza.
Zaten bezu lan bat, eta ordain dituzuela, lan bat bezala hartzen zuen, baina dana musutruk, Baina maitasunez egindako. Hori da, eskenen da, arrauna gustatzen zaizu, eta ja sartzen zean arraun mundu hortan, hortxe gelditzen zean. Ez tekit engantzatu iteizu, o ez tekit zerrek dekan, baina engantzatuta bezala gelditzen zean. Eta hoxe. Ados, kokatu dezagun agaunaren denboraldi bat, lego baten azagoak aizten zeate. Zaro, behobiako gara hortan. Azagoa Hortxe, azaroan. Horrenengo gaztia, o behan dunez bigarren gaztia. Eta iraia bete. Iraia bukaera arte, hirugarren gazte buru arte. Denbora dela egia esan luzik da. Eta urtekin jona lan, adibidez, negua izugarri gogorretez da. Entrenatu, bakarrik, askotan, lana bukatu, 8 ergometroan eseri, eta esan, venga, animo. Eta udarai begira, baina gogorreten da. Urte osoko lana da. Hori da, urte osoko lana. Eta adibidez, neguko entrenamenduak, udagakoak asko aldatuko dira, ez? Bai, eske egualdeia da asko aldatzea. Azkenian negua luz eitea, hotza, kaskadarra, igual duze eguralde eitea hona atera eitezea, gutxitan geldituko zea barruan, bezan ma kriston ekaitza eta uretaterako zea, eta udaran ja eguzkiakin eta zeakin da itxaso polit batekin da beste goera da, beste entrenamentu da. Baina, udan dagama zuten Ritmoa bai, estropetako esatezu, bai. Bizimodua, egingoa, oporak, nipaiot, usainu egez, eta horiak agaunariak entzen, izango da beste bizimodu bat. Bai, hori da norbea nolakoa da. Ni azkenen nei ez zaite zerreko zaten esparran deitia, ez eatia, ez aintzia. Nei hori, o txikitatikan hori ikasetelako eta oso markatuta dekatelako eta bakarrik atatzen zait. Osea, nei ez zait okurritzen bilar estropa eta gaur jorga bat deitia. Osea, niretzako hori da ekipoi kriston errespeto falta. Eta nahi itzait kostatzen. Egia da, azken alde urte hauetan, pixuak da ideala jartzen estremo batuta, baina pixkat kostatzen zaizula. Ez zaude, ados. Ez, netzako horren beste ez da beharrikan. Egia da, berdeula, porque azkenean bai disiplina bat jarri behar dezu, porque bestela jendea beste estremotatak jutea, betikoa da. Azkenean asko markatu behar dezu, ekipo baten. Bestela jan itizue, azkenean hola da. Eta gainera, okeu banago, esan mesedez, baina izatea zaindu. Eta buskatela bera. Ez zu zaindu beratzea, ez dizute pauta batzuk gutxiago jan eututa, baina. Bai, hor jana egin bakizu zerrek, nik suertez, azkenengo urte hauek igual pixkazago, ja edaden de baina antzen manitezu, errexo hartzezuk raza, baina, nik egite esan suerte eukie genetikamente, argala izan naiz eta argala izan naiz de bai, nik ondo jatetelako de bai. Ondo jatet eta nik nire bizitza normalian ondo jatet. Osea, naiz txerrikeriz betetzen eta nik ondo jatet, garbi jatet eta hori gustatzen zait. Eta beste batzuk, arazo gehiagoek, bai zerrez da, o bai, hamburguesak, etxekiz zer, o ezin du, o pastelak, o nire adibidez gauzo jedanak ez inongo biharrikan ematen. Ez da. Hori da. Azkenen hori da, norbean genetikan arabera da. Nien dago zuzala. Batzuta txokolate pixka baino ez onza bat. Hori hona da, txokolatea hona da. Txokolate hona, beltza bentzat hona da. Baina pastelak eta bazokalo izan eta ez nahi zuzal.
Ez, nire bai gazizaliak egin naiz, egia esan. Nire bai, Urde espiko ehar bat, o, zozo lao. edo, sargentita batzu. Bueno, danetik anantxua batuna, Baina horioan izango dezute Bai. horlako elkargaia Bai. oso eskugai. Bai. Ni gaina arrantza asko gustatzen zaite bai. Ni beti izan ez, horretik arrauna, itxasuarekin beti lotuta nago, eta lana de barkokin itet, egun guztia uretan nabil, urtzean, eta arrantza da izugarri gustatzen zait. Hobi bezala, bai atuneta, o bai, bueno, tokatzean harrapatzea, txiprei batzuk, eta... Imaginatzea itxaso gabe. Ni ez. Ni oporreta joan izan duen naizenen da, eta itxasua, anke mediterraneo bat izan, zerbait behintzat uro ikusi berdet. Ezin dute hilabete bat urik ikusi gabe. Osea, nahi asko afektatzeit. Bai. Agaunak emango zizun aukera Bizkaiko kolkoa ezagutzeko, baina bai kantauri itxasoko txokoelegak bai, ez? Txoko oso polita eska, bai. Esan ez dut bezala, barkoak inde bai asko ibiltzea eta orduan kosta hori dana nahi zugarri gustatzen zait. Eta azkenean hor, etxen bezala sentitzen zea, eta azkenean arraunen du berdin, estropetan dani, gustoa egiten naiz. Adibidez, pogutu edo kai bategatik galdetuko banizu, zein datukizu gogoa. Zer negatik barkatu? Pogutua edo... Portua, zein, burua. Desinte dezkat, baina nahi portu polita irutzen zizkiten adia, lekeitiokoa, asko gustatzen zait lekeitio. Hondarribiko bokana de bai asko gustatzen zait. Polita da. Eta Donosti beha de bai, Eta, asko daude. San Pedro beha de bai. Igual portu barrua ez, baina bai hasierako bokana hori dekana izugarri xarma dekan eretzako. Oso polita da. Eta hoxe. Ne, San Pedrotik asko gustatzen ze puntaseako paseo pila bat. Eta gizetakan paseo besteleko bizketetan ere komentatu eta gizetakan baina pila bat bertatzen. Nik uste dela aparte oso ikuitu gabekua eta nik mantendu dana bat. Hori da, nahi asko gatzete bai, hori jo leheno nola zan, espigo joie gabe, eta naturala, eta indituen ereikin hori dana gabe, hori joken leheno netzako asko xarma gehiago zekan. Oain pixka galdu duna, oso modernizatu hori, netzako herrian xarma galdu indu. Egia da, beharrezkoa izan dela, enbarkazioekin barroataz kanpoa ibiltzeko, beharrezkoa izan dela, baina, ez du izan nahi, xarma ez du nikan galdu. Baina, beste kostako ekipokin alemana edukitzen dezute ezaki alako ekitaldetan edo estropadetan. Estropadetan da, gehienetan. Laguna asko itituzu azkenean. Ekipo, egia da igual Bizkaia aldea eta gutxio, baina hemen ingurukotan, beti dituzu harremana. Beti eskazu ezagunen bat, klubetik aldatu dala, zurekin ibili dana eta oain Donostira jundana, edo Kaikua jundana, o beste klubatea jundana, eta beti segituzu harremana mantentzen batekin, besteekin eta besteekin. Lehenoko pentsatu dau, agaunak oso momentu onak ematen dituela, baina momentu latzak edo ezainonak ere emango ditu zoritxak ez. Latzak, bintzat gogorroak, jendia triste daunen, zaudenian nik hori izan beharrekoen bizitu nuen, jetxi jetxi playoffetan, hori situazio oso gorra dira. Baina, danetik ikastezu, ez? Egoera hortan egon da, nik beti esaten bizitzan ezin dezu beti hemen egon. Hemen egon behar dezu, gora jotzeko.
zezintzea beti hemen gelditu, porque ez tezu apresiatzen azkenean. Eta apresiatzezu, goiti berriro eritzen zenean, berriro ere ikitzezu nien, eta berriro hor gorantza denean, da hori da azkenean, ekipoak inberduna bizitzan zehar. Eta adibidez, kontxa batean pateratzea, ze sentitzen du arraunlari? Nik uste hori arraunlari danak, o behintzat ni ez egit hori joko naizelako, ni txikitatik beti oso naiz kontxa ikusta, osea, nik uste, ez tekit baten batek aldu duten, beti izan izan. Beti izan izan. Eta hori bizitzia barrundikan, arraunen inda, eukieten aukera, bai San Pedroken eta bai Getarikin itekoa, eta izugarria da. Pena daikatena da, hori jokin ez izana, baina, bueno, holaxe da bizitza eske. Eta adibidez ikusi bezala edo arraunlari bezala ikuspuntua oso ezberdina izango da. Bai, ikuspegi ezberdina, bai, baina ez zuten azkenean, zu koloria maitatzen bazude bai, ematu bazude barrunean bezala zoazela, ez? Ez dakit. Netzako Getari ikindun herrian nola bolkatu da hori, nahi gogoratzezin, hori joan epoka honenak, herri guztia ustutze zanen eta jode, ja parte hartziakin bakarrikan ja han neotia, netzako nahi hori asko gogoratu dit, Getarikin ibilin ezenin, eta oso guztua. Asko maite duzu arrauna. Bai, eta nahi arraunak oso asko eman dizkit, eta disfrutatzen ikasit, eta pertsona bezala de bai, asko erakutsi dit, porque ni pronto handikoa naiz, eta lasaitu berrori, igual askotan hanka sartuet, eta beste askotan igual ondo indet, baina bueno, hola da bizitza, eta nahi arraunak hori asko erakutsi dit. Ni jakin nahi gauza bat, hor ez dakit izan zen 2008 edo, hor egon ziren epe bat urte batzuk arrauna ingabe. Bai. Bizikletarako aprobetxatu zenun. Hori da, bai. Epoka hortan denbora zenuna, bizikletako ibiltzen nun. Gero mendien dela azterketan pixkat ibilin izan de bai, epoka hortan, eta pixkat kirol gehiago probatzen, baina bizikletakin guztu biltzen izan, eta gehiena bizikleta egiten nun. Bai. Mendiko marutxak egin dituzu edo? Gutxi. Mendiko martxa baina, lasterketa hola batzuk egin ditut, segama izkorri iteko gogo egin gelditu nintzen, baina, elesillo bate bai egin nun, eta gero ja, ezin izan de. Baina bai, gustateko litzake beste hori, segama izkorri bat, gustu egin nun. Eta bizikletaken olako ibilaldi bat edo? Bizikletan etapa nik uste bukotu dela. Porque azkenengo urtiak beke horrentago oso proba gustatzen zaidala, eta oso jarri zen oso jendetsua, oso peligroso, eta egia esan azkenengo probak asko markatu zin, esan ez bi hartzen. Osea, esan kompetizio bat, baina kontroli gabe eromena. Eta ze arrisku jendia lurrian, 8.000 pertsonan danak eman da, pixkat, ez dakit. Bizikletan ibiltzeko nahiot bakarrikan, o batzukin ibili, o ez olako karriretan joan baino. Kirolean ere frustrazio momentuak egongo ez. Frustrazioa? Bai, ezin duzu nien. Naite ezin dezunean orduan frustratzea. O estropa baten irabazio aurreatu nahi dezunean, o gehiago eman nahi dezunean, eta ez dekasunean orduan frustratzea pixkat, ezintasun hori, baina, hori bizitzako da. Gauza bat, aipatu dituzu lesioak. Bai. Eduki dituzu lesioak. Bai, eta azkenengoa lehen gurtian, eta horrek usteet eman ditela, lehen gurtian asko sufritu nun. Lesio batek egin nun hor, sakroiliakoko lesio batek egin nun, eta hoen egin pixka tarrastaka dekator, pixka molestik egin ibiltzen naiz, eta nik uste, nahikoa inula, lehen gurteko temporada bukatzen. Bai.
agaunetik aterako gara, onuetak aterako zera, baina ze ikasi zenuen, nunitezun lan, zer da jokin bere bizitza pertsonalean. Josu, bai. Josu, bokatu. Lase. Eta, bueno, nik ikasi, baina horrena karrozeri ikasi nun, nire aitak taierroa zekan kotxena eta hola, eta beti gustatu zait kotxe tarten ibili naiz. Danetik niten nun hande, bai, mekanika pixka, karrozeria, bintatu, bestia, danetik desmontatu, montatu, kotxek ekarri, kotxek edaldu, danetik gustatu zait. Nire aita holako izan da, eta nire holako izan naiz. Gero hori pixkat utzi nun, eta hori nun, aurren nun karrozeria, eta gero nun mantenimendu industriala, eta gero, enpresetan hori nintzen, mantenimendu eta bar. Eta azkenengo urte hauek, nabil nire kontu, itxasontziak eta konpontzen, danetik elektrizidade pixka, mekanika pixka, kanpotik da txukundu, eta holako gauzak iten. Nire kontu. Ze musika entzuten duzu? Musika, Inotel Horri eta izugarri gustatzen zait. Izugarri, asko gustatzen zait, oso tipo una irutzen zait. Eta gero, euskal musika gehien bat. Eta lehenoko musika, zen zu Fermion Muguruza eta bodanak bai, asko gustatu zaizkit beti da nik. Eta gero musika modernoa hola, jartzen irratiko haue, aitzeitut, baina, tampoko ez inongo eragiten. Gehien bat euskal musika gustatzen zait. Baina zerbait adirazteuena, o zerbait espresatzeuena, Benito Beade hori joko dela, ne asko gustatzen zait, ezka kanta oso onak irutzen zait. Eta urte egin zela irutzen zait, sentidu hartzen jozu kanteai, oso kanta polita ezka. Benito asko gustatzen zait, baina ezagutzen da, egon nahi, bere etxean, olatzekin. Olatzekin, da bai. Zu ezagutzen zu pertsona. Pertsonalki ezagutzen Benito, bai. Oso jatorra, oso herrikua, oso arraunzaldia, amorratua. Bai, nik uste, oanen beste ez dut ikusten, baina leheno egunero entrenamentu danak ikusten zuten hori jona. Eta gainera, entzungo zenu Milotzak kanta. Nola ez ba. Hori agaunakin lotuta dago. Ere bat, bai, oso kanta polita. Irutzen zait, sorkuntza aldetik maixua dela. Osea, aztezea letran naztertzen eta arraun horru eta irutzen zait ikararrizko letra polita egala. Hori da. Gainera, ni bakazu noiz unkitu nintzen gehien Benito kantatzen da, baina junintzen olatzen kontzertu batea. Horioko kagelak goldegiak. Ikusi nuena lehenengoa, olatzea ezagutzen du, elkarrizketa iniolako. Baina, egun horretak grabatzen aizean kontzertu osoa. Eta beraiek etzekiten. Eta olatzek agindu zion bere alaba Gratxinari oriotak izan da Milotzak abesteko eta unkitu nintzen. Nola ez da. Gustatzen dema zaizu bintzat azkenen polita. Baina zaletasunak edukiko dituzu, Esan dizutena. Pilola. Ez, arrantza gustatzen zait. Azken aldi honetan arrantza asko aldeten eta juten ez arrantza egitea. Mendila esan dizutena asko gustatzen zait. Piraguatxo bat ebe badakatola eta aldetenetan udaraldea hola ateratzete bai, eta nire momentua izatea hori. Gustatzen zait xiltasuna eta piraguak emate du bai barranan antzeko bada, baina azkenean gustatzen zait. Eta gauza asko gustatzen zizkit egia esan, enez aspertzen. Eta esango jazu eurei adin badakago
eta nik izango duzu Josu berdin da. Ez dakit nola ikusten duzu zure burua hemen bost urte eta edo. Nola ikusiko dugu? Ba, bueno, bizi baldin bagea ondo, ala espero dugu, Ez da ez dela gutxi hori. Eta, bueno, nik egunez egun, nik ikasietena da egunez egun bizitzen, aldan sumu ateatzen, disfrutatzen, jendeekin ondo pasatzen, eta hori da garrantzitsuena. Bukatzeko, nire nuke bukatu nahi jakin gabe zentzuriak zure kezkak. Josu, zer egiten duzu? Nire kezka, niretzako gaur egungo kezka da, gauden egoera, bai langileok eta bai sistemak nola izaigun, bazter guztietatik pobreo egiten, hoxe ikusten nik. Egunetik eguneo, pobreo gea, ez gea kontuatzen eta ez dugu ezer egiten. Hori da nahi emateitena tristura, lehen non bezala bai nekazarina eta bai arlo guztietan dago, azkenian. Eta ikustetena da, ez gara kaleatatzen. Ez gara kaleatatzen, jendea bildurra dekala burrukatzekoa o zer esango bueno, hobeto dala, TikTok eta holako historietan hor pasa eguna eta ez errezin. Eta nahi adibidez, nahi horrek zutiteit. Blaxi esan dut, nahi horrek prokopazioa handiena horrek ematen nahi. Bai, ez duen ezertako balio eta mina handiletu gana. Netzako hori da elkar bizitzak dana galtzen nahi dana. Dana artifizialki, ja ez dakizu zer dan egitazkoa, zer dan gezurtazkoa, zer dan nola manipulatzi zuen, eta ez gala kontuatzen, hortaz. Eta nikute tontokok bihurtuko gehala. Organizatu inteligentzia artifiziala eta berrioki hori ikasteko. Erabili beharrak erabiltzen dugula lan gutxiago egin dezagun. Eta nik horrek ematen pena handia inteligentzia artifiziala asmatu da jakintza hurbilago izateko. Ez etxeko lanak azkarrago egiteko. Bai, dudik gabe. Baina hori da bezala, bai, nik pena hartzetena da, zenbat ofizio galtzen nahi dian. Bai, giltzero, mekaniko lehenoko zarrak, oangoak niretzako ez dira mekanikoa dira, nik beti ez dut dena baina dira, kambia pizzas, esateana. Lehenoko azuan, nahi eukiet lagun bat, dendala ez asko hildana, niretzako kriston miresmena nahi gana nahi behai, porque oso hona zan. Eta zan artista bat, baina holako egitea ez da gehiago. Eta kajeroak kentzen nahi. Hori da, gure perdizio da, eta jende ez da kontuatzen. Jende ez da kontuatzen, diruak libertadia emate digula eta diru ez fizikuak lotura emango digula. Eta jende ez da hortaz konturatzen, da nahi erdularia jarri, ordaindu, mobilakin eta holako historiekin, eta ez da kontuatzen azkenean nola izaigoen pixkanaka, hartalde bat bezala bilduta eukitzen, eta behaiak kontrolatzen. Eta ez gara kontuatzen, baina pandemia batetik datu. Gatoz? Pandemiana izan da ikaragarria. Nik askotan hartzen naiz, mendin batez bueltak gain ezenean, eta lehenko azte burunde berdin esan nion nire neskai, eta esan nion, izurra emateu, etxen, kartzelan bezala egon gehala. Osea, jartzen naiz pentsatzen dezaten dena, ez hitzeit ez da, burun sartzen, eta danok egon ginen, eta ez zait astutzen hori, nahi markatu intzien horrek bai. Zate duna, izan zuen, eta danok ginen berri izan genuen, osea, robotak bezala. Eta irutzen zait diala, aurrenengo pausuak, behaien goran dauden sistemak, guri noiz da noiz kontrolatuo, eta gehiago da sisteman helduta gelditzeko. Eta gaina azkeneko momentu bat itxain beharra zogatu, hori lehenago
gelditu beharko zen, eta neguiakatu eta bai. Hori da. Josu, mila, baina edakit nola eskertu ja. Ez da zara. Mila eskertu Zuri deitzagatikan, eretaz goatzagatikan, eta xe, mengo da. Oportunidade emateatikan. Zurekin berriketa saioitxo bat diteko? Biladuko diago, agun bat, gube ikusi. Dudik gabe. Agur! Hor, donde ibili.